berrize emongore dutzau eta eskertuko zinduziet ekitaldizei hasiera emulteko onuntz urbildeko bazautu. Hemen elkartu gare Arizmendi ikastolak antolatutako 34. abesbatzaren topaketako herri kantari ekitaldizei disfrutatzeko. Ekitaldizei bizatitan banatuko. Hasiera batean partade bakoitzak arrasateko bigunetan zier kantatuko dute. Eta ostien, eguerdiko ordu batetan, herriko plaza honetan, hemen elkartu gara Arizmendiko ikastola kontaroterako 34. abesbatzaren topaketa herri kantari ekitaldizei disfrutatzeko. Ekitaldizei bizatitzen banatuko. Hasiera batean, partaide bakoitzak arrasateko bigunetan zier kantatuko dugu. Eta ostien, eguerdiko ordu batetan, egonda aldaketa bat emango du bukaera Biteriko plazan. Eta talde bakoitzak prestatukoa eskainiko duzkuen. Lehenengo olarteko txikienak Irati plazan eta Arbolabetan plazan kantatuko dute. Santa Teresakoak Arizmendiarreta plazan eta Iratiko plazan. Gaztelondokoak Arbolapeta plazan eta Portaeroan, Arizmendiko gaztetxuenak Biteri eta Arizmendiarreta plazan, eta Maitzeko ikastolako nausizenak Portaloian eta Biteri plazan. Hasiera mutiko denok elkarrekin erretratu bat ateratuko du, eta bakoitza bere egunera joango da, gero arte eta disfruto goizaz.